Epa, hemen txenagok, barka, parean nago, utzi negarrak eta hasi hilda. Beno, egotearena, hilkoaiz gozatu antzerkia, Damoklesen ezpata begian, telefonoa entzuten badiat nik neuk hilko haut. Hilda egotearena, hiltzeak ezkagarria du, Carpe diem bat nahi nien eta orain ezingo diat, beste aldea diat aztertu, geldia di, ea eseri, hau egiten diat astean 8 aldiz. Lasaiadi ongiago hartu pare bat trago eta arnasa. Ozatorrek eriotza. Ongi biliko aiz zaratagoan. Ilegingo aiz. Nik idatuko hau taratagora. Eriotzari buruzko show honetan. Hemen denok gaude kalai, Rogers, Harta, Hammerstein bai, komunean etzegok fila hai, egin pixa edonon. Hilda egotearena! Alaitasuna borroka, bai waukago baina zitxaloka, dantzatzeko hartzen diat koka, Hilda! Hilda egotearena! Guztiok hilko gaitu, ariketa, dieta, jodera separea, egia beltza onartu, denoko azakbera, agian gabonetan, patatak jatean, hau dukoikoena. Beraz hartu atxedena, edo hartu etena, faltsua dukezena, baina hortzegok sugea. Ozatorrek eriotza. Ongi biliko aiz, Eskerrik asko. haratagoan. Zer moduz? Atxarton, badababipapo. Nik idatuko hau taratagora. Eriotzari buruzko show honetan. Orain mugikorraren aurrean hiltzen baiz, hala ere besten jarrituko diagu. Etzaukago paturik, etxarotea bakarrik, izun garaz beterik eta bat batean ezanen borrokaru. Bizitzatik ez gaitezkeko nik irten, bota gorpua zulora, aize gaizki zeminan diabla biblia Jesus magia, hildago bosta xola, pilatesa eta yoga namaste posera lakoak. Ze askatik hilo bira, eriotzak ematen diguk bira, arte hutsa dukau, mundua ikaratzea, hasiko diak borain hilda egotearena. Eriotzari buruzko show honetan.